Batez beste 9,4 murriztu ditu sailburu ordetzak euskara sustatzeko diru laguntzak. Hala ere, diru kopururik handiena duten arloei iazko laguntza bera emango zaie. Modu horretan, helduen euskalduntze kapituluak 21 milioi euro pasa ditu banatzeko, eta euskarazko hedabideen arloak ia 5 milioi euroko diru multzoa edukiko du. Udal eta udalez gaindiko erakundetako laguntzei ere eutsiko zaie, 1.185.000 euro guztira. Eta baita lanitz edo enpresa eta erakunde pribatuei ere, ia 2 milioi eurorekin. Murrizketa izan duten azken bi arloak, euskalgintza edo eta erakunde pribatuen arloa, hoientzat ia 1.000.000 euroko zakua dago, eta IKT edo euskarazko atari eta interneteko aplikazioen arloa, hauek 807.500 euro dituzte banatzeko. Aurtengo berrikuntza nagusia da iaz bertan bera utzi ziren diru laguntza individualak berreskuratu direla. Aurten 700.000 euro banatuko dira euskaltegietako 4.500 ikasleren artean. Diru laguntza hoien guztien helburua bakarra dela esan du sailburu ordeak.